Maitxo, aspertuta nago. Jolastu zaitez pixka bat zure nahiarekin? Paso, Kaiko horrekin nahiago bakarrik egon. Aldameneko partzelan zure adineko mutil bat dago. Egin zaitez bere laguna. Letxo pixkat ematen dit, baina... Aitatxo, atzo hitza eman zen izan frontoira joango ginela palan jokatzera. Ea ba, ez duz ikusten Bazkal Ordurako parrilla pizteren naizela? Ez duz hamburguesarik nahi ala? Bueno, segi amarekin. Amatxo, joan gaitezke frontoira palan jokatzera? Orain ezin dut, Maitia, azkazalak margotzen hasi naiz. Zergatik ez diazu aldameneko neskorri proposatu? En fin, haze parea, ez dute erremediorik. Gurasoak zertarako, bi lagun berriak egitera noa. Hola. Hola, ¿cómo te llamas? Leire, ¿y tú? Yo, Mikel. ¿Quieres venir al frontón a jugar a la pala? Vale. Ama, frontoira noa, aldameneko lagunarekin. Bai, oso ondo, baina Bazkal Ordurako etorri, Venga, vamos. Bai, guazen korrika. Goazen, bai. Hau babua, gero esaten du ni naizela Kaikoa.